Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 26, asteazkena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, Josu Jimenezekin egongo gara, Saharako Kabiak taldeko kidea dena. Bihar, otsailaren 27an, Marokok Sahara inbaditu zuenetik 59 urte betetzen dira, eta horregatik mobilizazioa antolatu dute Iruñean. Baina elkarrizketarekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1656ko otsailaren 26an, katolikoak ez ziren ingeles guztiak Bizkaiko jauregitik kanporatzeko agindu zuen Espainiako Felipe Bigarrena erregeak. Horretarako 30 eguneko epea eman zuen, eta katolikoak zirenak barrualdera 30 lekoako distantziara sartzeko agindua eman zuen. Espainia eta Inglaterraren arteko gerraren testuinguruan gertatu zen, mendebaldeko Indietan bi potentzien artean sortutako areriotasun komertzialak ausporturik. Urte batzuk geroago, 1814ko otsailaren 26an, Donostiako udalak debekatu egin zuen dantzaldiak, danbolinak eta demak antolatzea inauterietan. Aurreko urteko abuztuaren 31an, Espainiarren aliatu ziren soldadu ingeles, eskoziar eta portugaldarrek hiria txikitu, herritarrak sarraskitu eta 1600 lagun baino gehiago hil zituzten. Udalak herritarrentzat alaitasun hori iraingarri zatekelakoan hartu zuen neurria. Hauek erabat txirotuta, lapurtuta, gaixotasunez eta nahigabez beteta zeudela adierazita. Egun berean, baina 1977an, Guardia Zibilak Lekeitioko elizan itxialdia egiten ari ziren 200 bat lagun jipoitu zituen. Amnistiaren aldeko lehen astea zen, eta 100 itxialdi egin ziren Euskal Herri osoko parrokietan. Eta bukatzeko 1987ko otsailaren 26an, Espainiako bandera kendu eta okupazioarena jarri zuten Bartzelonako udaletxean. Felipe González buru zuen Espainiako gobernuak kode zibila aldatu eta okupazio mugimenduaren aurka egin zuen. Ondorioz, okupatutako eraikinen usteak gero eta ugariagoak ziren, eta poliziak gogor egiten zuen eraikinak defendatzen zituztenen aurka. Okupa mugimenduak beren aldetik mobilizazio erraldoiak egin zituen. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean, alde batetik, geltokin arratsaldeko 8:00 bertso-aroaren baitan bertso afaria egingo dute. Arituko dira Eneko Lazkok, Nerea Elustondo, Xabat Ilarregi eta gai jartzailea Alaitz Rekondo izango da. Sarrerak 32 eurotan salgai egongo dira www.geltoki.red atarian. Beste alde batetik, Sanduzelaiko liburutegi publikoan arratsaldeko 7:00 irakurle txokoa euskaraz. Gerrak ez du emakume aurpegirik liburua izango du aztergai irakurle taldeak.
Gainera, menopausia emakumeen bigarren udaberria izeneko hitzaldia egingo dute Euskaldunon biltokin, txantrean. Euskaldunon biltokik menopausia emakumeen bigarren udaberria hitzaldia antolatu du. Amaia Aristegi soziologo eta sexologoak gidatuko du, arratsaldeko 7etan elkartean. Azkenik, otsegunak ekimenaren baitan Peru Galbete eta Malko baten kontzertua egingo da Zaldiko Maldikon iluntzeko 8etan. Zaldikok ostegunetan musika emanaldiak antolatzen ditu eta oraingo honetan Peru Galbete eta Malko bat izango dira elkartean arituko diren musikariak. Ostiralean, batetik Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7etan Nastunburi izeneko antzerkia egongo da Barrexerka konpainiarekin. Antzerki eta antzerki tarteetan, esketxak proiektatuko dira ohiko moduan. Umore estilo ezberdinez ekoizitako entzunezko hauek emanaldia berritzailea eta dinamikoa izatea ahalbidetuko dute. Bestetik, bertso afari mozorrotua egingo da Euskaldunon biltokin. Inauterien karietara bertso afari mozorratua antolatu du Euskaldunon biltokik. 2 bando izanen dira, eta irabazle bakarra. Julen Bernaldo de Quiros eta Idoia Granizo batetik, Ainara Ieregi eta Beñat Astiz bestetik. Iluntzeko 9etan biltokin. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Foru Gobernuak 126 milioi inbertitu ditu 3 urtean 25.700 eta 22 etxebizitza birgaitzeko. Foru Erkidegoa 2024an 52,5 milioiko errekorra lortu zuen laguntzetan eta estatuan puntakoa da birgaitzeari dagokionez. Nafarroako etxebizitzen batez besteko antzinatasuna 54 urtekoa da, eta erdia baino gehiago 1980 baino lehen eraiki ziren. Argazki nagusian, Garabiak 65 tonako habe bat mugitzen du atzo egindako lanetan. Titularrean, Barainaingo zubia landabenera doa. Egitura nagusiari eusten dioten 20 habeak hartzen ari dira. Goiko Berrian, Lorenzo Ríos UGTko idazkari nagusiaren arabera, ez da ziurtzat jo behar eskuratutako eskubideak mantendu egingo direla. Eskuineko berrietan, alde batetik Lizarrako PSNko zinegotzi batek dimisioa eman du funtsak bidegabe erabiltzeagatik. Beste alde batetik Juan Manuel Fernández izango da Auzitegi Nazionaleko burua. Jarraian Mondragon taldeak atzerriko lehia arautzeko eskatu dio eberi. Azkenik, Iruñean 5 egunetan 138 patinete eta bizikleta arau hauste salatu dituzte. Diario de Navarraren titular nagusian, epailearen ustez, agerikoa da estatuko fiskal nagusiak froga desagerrarazi zituela. Epaileak onartu du mugikorra ezabatzeak ez lukeela garrantzi penalik izango. Argazki nagusian, Gure Kaiola diskoteka zaharra guztiz eraitzi dute. Ezkerrean jatetxe zaharraren eraikina. Titularrean, Agur Gure Kaiola diskotekari. Modako lokala 1980ko hamarkadan eta ondoren bizileku izan zena eraitsia izan da. Eskuineko Berrian, Lizarrako PSNko bozeramaileak gastu pertsonalak ordaindu zituen diru publikoarekin. Goiko Berrietan, batetik GPS-ak Etulainen trabatutako 6. kamioia. Bestetik, Osasunak atletirengatik izan dituen azken ukituak. Bukatzeko Berdelizen arabera nire errekorrean ezin da zalantzarik egon. Gara egunkariaren titular nagusian, Mirakontxa eraso metroaren zatiak 163ko gainkostua du. Mirakontxa eta eraso arteko Donostiako trenbide pasabidearen guztizko kostua 2,1 kilometroko luzerakoa, gutxienez 139,8 milioi eurora igoko da, beza kontuan hartu gabe. Argazki nagusian, indar sionistek setioa areagotu dute Jeninen aurka. Jeningo errefuxiatu esparruak hilabete baino gehiago darama Israelgo armadaren erasoaldia jasaten, eta Zisjordania okupatutako beste toki batzuetara ere zabaldu da. Bigarren antifadatik lehen aldiz, tankeek bat egin dute oihuko buldozerrekin eta ibilgailu blindatuekin, hala nola irudikoekin.
Izan ere, Jeninen bakarrik 120 familia palestinar baino gehiago suntsitu dituzte. Gainera, jarduera militar horiei kolonoen eraso gero eta handiagoak gehitu behar zaizkie. Erdiko berrietan, Goikoan, Lointekeko entrenatzaile ohia 13 urte eta erdira zigortua sexu erasoengatik. Behekoan, fasismoaren aurkako aliantzak ehuntzen jarraitzeko deia egingo dute. Goikoan, industria babesteko neurriak eskatu ditu Mondragonek. Eskuineko berrietan, Goikoan emakume pentsiodunek ILP babesteko deia egin dute. Behekoan, Luis Sánchez pelotariaren arabera, trinketeko modalitateak pilotarekiko zaletasuna suspertu zidan. Berriaren titular nagusian, 13 urteko kartzela zigorra ezarri diote Mario Lopezi, sexu erasoengatik. Biktima adingabea zen erasoak gertatu zirenean, eta epaiaren arabera, saskibaloi entrenatzaileak modu jarraituan abusatu zuen neskaz, gero eta larriago. Gernikako sare feministaren arabera, Lopez entrenatzaile roletik eta herritik at izatea berme bat da. Argazki nagusian mugimendu feministaren agerraldia atzo Iruñean. Titularrean fasismoaren kontra ekiteko M8. Euskal Herriko mugimendu feminista joera errek akzionarioen aurka mobilizatuko da emakumeen nazioarteko egunean. Goiko argazkian Ane Mari Faust zinemagilea dugu. Honen hitzetan, Mediterraneoan dena da posible, bai tragediarik sakonena, bai kontrakoa. Beheko berrietan, batetik gutun zuriaren makillak jaso dituzte Itxaro Bordak eta Leila Guerrierok. Bestetik, zorretan obrak irabazi du Donostia antzerkisaria. Amaitzeko, Ameriketako Estatu Batuek jarrera aldatu dute NBn eta ez dute Errusia inbasioarentzat jo Ukrainiako gerran. Segurtasun Kontseiluak bi herrialderen arteko gatazka gisa definitu du gerra. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Euskarak Europan leku gehiago izanen du. Argi berdea eman zion atzo Espainiako gobernuak Euskararen, Katalanaren eta Galizieraren erabilera osoko bilkuretako kideen hitzaldietara zabaltzeko egindako proposamenari. Eskuineko berrietan, Goikoan, Cambium, Maggi Barber eta Marina Lameiroren dokumentala gaur baluarten. Goizeko 12:00 izanen da lehenengo emanaldia eta gaueko 9:30 bigarrena. Arratsaldekoan aurkezpen ekitaldia eta ondoren solasaldia ere eskainiko dute Cambium dokumentalaren egile Maggi Barber eta Marina Lameirok. Behekoan, Minan taularatuko dute gaur Gaiarre antzokian. Amets Arsaiuzen Milan izeneko eleberria du oinarri antzezlanak eta Ibrahima Baldek Gineatik egindako migrazio bidaiaren kronika da Muina. Arte dramak ekoizi du obra eta arratsaldeko 8:00 taularatuko dute Gaiarren. Sarrerak online eta txarteldegian eros daitezke. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, goizean, oraindik zaparrada solte batzuk botako ditu, batez ere Kantauri isurialdean, baina orduek aurrera egin ahala atertu eta hodeitza arinduz joango da. Hegoaldean, berriz, goizean goizetik zerua nahiko garbi egongo da. Arratsaldean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ugarituz joango dira. Haizeak indarra galduko du eta arratsaldean ahul eta norabide finkorik gabe ibiliko da. Egun sentiko hotzaren ondoren temperatura maksimoak 2-3 gradu igoko dira. Ostegunean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira eta zerua estaliko dute momentu askotan. Hodeitza horrek han-hemen zirimiria edo euri pixka bat utzi badezake ere leku gehienetan ateri egongo da. Haizea arratsaldean ekialdetik ibiliko da eta ez da gorabehera handirik espero temperatura maksimoetan. Minimoak berriz zertxobait igoko dira barnealdean. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Josu Jimenezekin gaude, Saharako Kabiakeko kidea dena. Kaixo, zer moduz? Ongit, bai.
Bueno, aurten betetzen dira, bihar konkretuki 59 urte Saharako okupaziotik, Marokok Sahara okupatu zuenetik, ezta? Eta mobilizazioa egingo duzue? Bai, bihar otsaiak 27 izan ditu, eta bihar da Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoaren sorreraren 59. urteurrena. Eta, bueno, atzera egin da, zergatik gertatu zen okupazio hori, zeintzuk dira arrazoiak? Mendebaldeko Sahara bazen Espainiaren probintzia bat, bai? Espainiarrek manu militari okupatu zuten, Berlingo konferentziaren ondorioz, eman zitzaien hori, Europako potentziek gazta bat balitz bezala banatu zutelako Europa, eta Espainiarrei ogitu zitzaien Ginea eta Mendebaldeko Sahara, ez? Besteak beste. Eta 19. mendetik Espainiarrek okupatutako lurralde hori Espainiaren zati zen, bertakoi galdetu gabe, noski, nahi zuten izan ala ez, baina iragan den mendearen 60. Urteetan Sahararrek bazuten ja Sahara ezetaren kontzientzia hartuta, eta hasi ziren borrokan Espainiako kolonialismoaren kontra. Fronte Polisarioa sortu zuten, eta hasi zen borroka Espainiarren okupazioaren kontra. Zer gertatu zen? Duela hain zuzen ere 50 urte, Frankoren osasun egoera penagarria profitaturik Marokok abiatu zuen prozesu militar bat, naiz eta gero jantzi martxa berde izenarekin, eta hau guztia Ameriketako Estatu Batuen oniritziarekin, Henry Kissinger zenaren oniritziarekin, eta Espainiarren ahulezia aprobetxatuz, Espainiak sinatu zituen Madrilen Marokorekin Madrilgo paktuak deritzotenak, ez? Eta hain zuzen ere paktu horien bidez, aurtengo azaroan beteko dira, azaroaren 14an beteko dira 50 urte sinadura lotsagarri horretatik, Espainiarrek utzi zuten Marokoren esku administrazioa. Eta administrazioa diot ezen ez burujabetza, ez subirautza. Orduan, bazen Espainiaren traizio bat bertakoei, zen bertakoak ustez eta legez Espainiarrak ziren, egun batetik bestera, ikusi zuten nola marrokiarrak sartu ziren Mendebaldeko Saharara, zapaldu, eta Mendebaldeko Saharatik bortxaz egotzi, ez? Orduan, Sahararrak gauza izan ziren 76an sortzeko Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa, otsailaren 27an. Testuinguru gatazkatsua, eta, bihar ospatu behar duguna da, Sahararrak gai izan zirela, estatu bat sortzeko, euren burua defendatzeko egoera larrian bazen ere. Eta nolako bilakaera izan du Saharako herriak urte hauetan zehar? Mendebaldeko Saharatik, sorlekutik egotziak izan eta gero, hartu behar izan zuten babesa Argeliaren ekialdean.
bada basamortuaren basamortua deritzutena, ez baita deusik ere. Harria eta hautsa, ez besteik. Jamada deitzen diote. Hain zuzen ere, lur utzia eta elkorra delakoz. Eta han hartu zuten babesa, refusiatu kanpamentuetan ezarri, eta hain zuzen ere, 5 refusiatu kanpamentuetan ezarri ziren sahararrak, sorterrian marrokiarrak ari zirelako bombardatzen fosforotxuriarekin eta bombekin, eta orduan hartu zuten babesa Argeliaren txoko hortan, Argeliako gobernuak elkartasunez utzita, eta marrokiarrek gazkinekin akaba ez zitzaten, badazpada ere leku bakar batean bildu beharrean 5 kanpamentutan ezarri ziren. Eta kapazak izan dira estatu bat sortzeko oso baldintza gogorretan. Pasatu dira ja 59 urte. Eta han ez dago deus, baina kapazak izan dira antolatzeko, wilaia bakoitza bere daira, bere udalerria, ez? Eta auzoka, eta badituzte euren dendatxoak, eta osasun sistema bat dute, doakoa dena, gabeziak gora bera, hezkuntza sistema bat ere badute, eskolekin, gabeziak gora bera, eta ikasteko aukera, goi ikasketak egiteko, Argeliak eskaintzen dizkie, eta hor daude, baina berriz ere gerra egoeran Marokorekin. Osea, moldatu dira, izan duten moduan. Ala beharrez, beharrak eragileon, esaten du Euskal Zaharra batek, ez? Eta nik uste dut miresgarria dela beraiek erakusten digutelako zer den kemena, zer den adorea, zer den egonarria, eta basamortuan lehen errandudan bezala, gauza izan dire eusteko eta antolatzeko errepublika bat, bere telebistarekin, bere irratiarekin, bere armadarekin, naiz eta egoera latza pairatu behar. Eta etorkizuna zein da Saharako herriarentzat? Nik espero dut haiek erdiestea euren xedea, alegia, nazioarteko komunitateak onartzea dagokien erreferenduna, beti eskatu duten bezala, eta haiek itzuli ahal izatea euren sorterrira, Mendebaldeko Saharara. Azken finean, bota zituzten bortxaz bota ere, eta espero dut haiek lortzea itzuli ahal izatea Mendebaldeko Saharara. Baina egia da, nazioarteko testuinguru aldakor eta ezegonkor honetan, Sahararrek ez dutela erraz, zeren eta azken finean, Frantziak, Estatu Batuek babesten dute Maroko, babesten dute armada okupatzailea, Espainiako gobernuak ere armak saltzen dizkio Marokori, eta bitartean Sahararrek mantentzen dute Saharar bandera altxata, baina egia da egoera ez dela xamurra. Hala ere, beraiek ez dute esperantza galtzen, eta guri dagokiguna da haiek laguntzea. Eta badago herrialderik Sahararen alde kokatu zenik? Bai, Argeliak erakutsi du urte hauetan guztietan, hasierako erabaki hori, non Argeliaren zati bat utzi zieten
euren gobernua osa zezaten, eta errefuxiatuen kanpamentuetara joan den edonork badaki hegazkinak lur hartzen duela Argeliaren lurretan, dela Tindufen, dela Argel hiriburuan bertan, eta Aiun izeneko kanpamenturako bidean, hor badago momentu bat non argeliar soldaduek uzten dute bidaiarion segurtasuna polisarioaren indarren eskuetan, ez? Eta, Argeliak erakutsi du erabaki hori ez zela izan egun bateko kontua, urte hauetan guztietan Argeliak jarraitu du laguntzen, eta, egia esan, gero aipatu beharko litzateke Gaddafiren garaian Libiak ere asko lagundu ziela, uzten zien sahararrei Libiako unibertsitatetan ikasten, gero badakigu imperialismoak eta mendebaldeko gizarte kapitalista asesin eta asesin honek, azken finean suntsitu zuela Libia, naiz eta orain Libia ez agertu komunikabidetan, suntsitu zuten erabat, Lidiaren aberastasunak ari dira hartzen, multinazionalak, inor ez da oroitzen Libiaz, eta orduan, Libia orain dago erabat azpilatuta, orduan orain sahararrak ezin dira joan Libiara ikastera, adibidez. Eta nazio ezberdineko herritarren posizioa, zein izan zen herri mugimenduak sortu ziren, ez dakit? Bai, Saharan egindako borroka hori izan zen pizgarri, leko honitzetan, Sahararen aldeko elkartasun mugimendu tikiak eraundiak sortzeko, ez? Eta adibidez Euskal Herrian betidanik elkartasun hori oso bizi izan da, hasieratik, eta gaur egun ere badira elkartea honitz Sahararen alde lanean ari direnak edo ari garenak. Saharako kabiak horietako bat da, ezta? Eta noiz sortu zen, zergatik? Bai, Saharako kabiak bagara batez ere Nafarroako lagun batzuk, eta guk pentsatzen dugu biziki importantea dela janaria igortzea errefuxiatuen kanpamentuetara, dudarik gabe, botikak bidaltzea bezain garrantzitsua, neolako dudarik ez, baina hala ere horretaz aritzen diren erakundeak badauden ezkero, guk pentsatu genuen janaria edo botikak bezain garrantzitsuak kultura eta formakuntza eta trebakuntza eta hizkuntza ere badirela, ez. Eta orduan bada proiektu bat estatu mailan, Bubixer deitzen dena. Bubixer berez da basamortuko txori txiki bez bat, eta sahararrek ikusten dutelarik poza hartzen dute. Zeren eta txori hori baldin badago, horrek erran nahi du, intsektuak egongo direla gertu. Eta intsektuak baldin badira horrek erran nahi du, ezedura ere egon behar da nonbait. Eta ezedura baldin badago, belarra egongo da nonbait. Eta belarrik baldin badago, gameluek jan alizanen dute. Eta gameluek jaten baldin badute, sahararrek ere izango dute esnea. Eta haragia ere bai. Eta hori horrela, Bubixer hori bihurtu da itxaropen mezularia, ez? Eta gu pentsatzen genuen, gure Euskal Herritik ere geneukala zereginik, geneukala geure ekarpena egiterik,
Eta orduan pentsatu genuen, Bubixer izeneko proiektuaren, Bubixer izeneko txori beltz txiki horren osagarri, izan zitekela Bubixerrentzako kabia. Bubixer hori pausalekoak izan zitzan. Eta orduan hasi ginen laguntzen Bubixer proiektua, eta guk kabia bezala badaramatzagu 7-8 urte. Lehenagotik Bubixer proiektuak eginak zituen liburutegiak, Basamortuko liburutegiak, eta gu jarraitu dugu laguntzen, eta liburutegi horiek jarraitu dugu hornitzen, eta beste 2 liburutegi urte hauetan, azkeneko 6-7 urte hauetan ireki dira. Xoriarentzako kabiak, ez ezik, liburutegi horiek badituzte ere bibliobusak. Hau da, errefuxiatu kanpamentu bakoitzean badago lortu dugu hainbat urteren ondorioz egotea liburutegi bana, eta baita bibliobus bana martxa. Eta benetan pozgarria da, zeren ez dira bakarrik liburutegiak, topagune ere bihurtu dira. Eta, biziki pozgarria da jakitea, basamortuaren basamortuan egon badaudela ere txoko batzuk elkartzeko, mintzatzeko, ikastaroak egiteko, liburutegiak hartzeko, ipuinak kontatzeko, ipuinak transmititzeko, eta azken finean bihurtu dira ez bakarrik liburutegi, baizik baita ere ikastaroak emateko tokiak eta... Eta Saharako herriaren erantzuna, zuen laguntzara, zein da? Nolakoa izan da? Egia esan, guk daukagun planteamendua da ez dugula gure erritmorik, edo ez dugula gure ikuspuntu eurozentrista txuri bat inposatu nahi, ez? Orduan, beti haien esanetara egoten gara, eta beraiek markatzen dizkigute erritmoak, eta beraiek markatzen dizkigute beharrak, ez? Esate baterako. Bubixer proiektuak historikoki gaztelaniazko liburuak bidaltzen zituen. Zeren eta, asmentan erranduan bezala, Mendebaleko Sahara izatez bazen Espainiaren probintzia bat, eta orduan gaztelania ere bazekiten. Gaur egun, oso zarrak dira gaztelania mantentzen dutenak, gazteek gaztelania maila apala dute, eta orduan adibidez guk orain bidaltzen ditugu arabierazko liburuak. Ez bakarri gaztelaniazko liburuak, baitzikan hangoek, liburuzaiek beraiek eskatu dizkiguten liburuak. Orduan, erantzuna polita izan da, baina askotan Europatik joaten den lagun zenbaitek agian intentzio onerarekin badarik ere, ez dira konturatzen hango errealitatearen gordinaz. Eta orduan, lagun bat, aiztian erraten zen, Zumbiako eskolan aritzen den lagun batek erraten zian, ez? Egona zela, eta, joan nahi zuen laguntzera, eta aste bete opor hartu zuen, eta orduan aste bete hortan gauza haunitz egin nahi zuen, ez? Agian hemengo gure planteamentorekin, ez? Hemen bizi dugun estresarekin, eta hemen bizi dugun erritmoarekin, ez? Zer orain badugu bilera, baina gero baduzu ezakizer, 3 emititu behar duzu, 6 ere bai, 9 ere bai, hau da, zuk daukazu hori sartuta, ez? Eta arai baten zarelarik, agian kontatu nahi dituzu ipuinak, ez? Ni banoa ipuinak kontatzea. Baina ez zara erratu behar. Konturatu behar zara hango erritmoak ezberdinak direla. Eta hango errealitatearen gordinak baldintzatzen du dena. Zeren zuk agian baduzu asmorik kontatzeko 12 ipuin, adibide bat, ez besteik. Baina igual
egun horretan, ura zekarren zisternak izan du matxura bat, ez da ailegatu guilaia horretara, edo daira horretara, eta orduan dena gelditzen da gazgora, ez? Eta orduan, igual olakoetan ikasi behar dugu ere Sahararren gandik, ez? Duten pazientzia, duten egonarria, eta larrituko ginateke berehala, ez? Beraiek beste modu bat ezartzen dute, ez? Eta gero ere, eroiaren konplexua daukagula uste duzu. Nola? Eroiaren konplexua. Claro. Gu, hemen Europan gaude superongi, eta joan gara besteak salbatzera. Eta nik uste dut hori oso ikuspuntu kaltegarria dela. Zeren eta transmititzen duzuna da zuzarela Europako listo bat, ez? Eta haiek direla behartxu batzuk. Eta ez, haiek beste herri bat dira. Badituzte euren ohiturak, badituzte euren asturak, zureak bezain errespetagarriak. Eta zu joaten zarenean ara, konbidatu bat zara, baina errespetatu behar dituzu haien erritmoak, haien ohiturak, eta ikasi, alduzun guzia ikasi, zeren benetan oso aberatsa da. Zuk agian eramaten dizkiezu elikagai batzuk eta ipuin batzuk, baina nire kasuan bederen askoz gehiago jaso nuen, askoz gehiago izan zen emantziatena, nik eman nizkien ipuinak baina. Eta gainera, eramaten baldin baduzu olako ikuspuntu supremazista bat, edo, sortzen duzuna da konplexu bat haiengan. Eta ez, zu humiltasunez ibili behar duzu, zeren azken finean zara haien konbidatua. Zu joaten zara borretate honez, baina kontu zibil behar da ez inposatzen, ez zure ritmoak eta ez zure nahiak. Zeren eta errefusiatu kanpamentuetan zaharrenak izan ezik, besteak dira errefusiatu jaio diren personak. Hori oso gogorra da. Ez dute besterik ezagutzen. Eta orduan, konturatu behar gara, sortzen baldin baduzu menperakuntza harreman bat, mesedez kasa egiten diezula. Zuk lortu behar duzuna da, eramaten dituzun ipuinak, beraiek iristen baldin badiete egoki erabiltzea. Esate baterako, guk badugu proiektu polit bat, Japoniako Kamishibaiak izeneko ipuinak kontatzeko. Baina ongi da joatea egun batean eta hemengo batek kontatzea Kamishibai batzuk. Ongi da, baina hori egun bateko lorea da. Gure planteamendua diferentea da. Gure planteamendua da, kontatzea Kamishibaiak, baina gero Kamishibaiak han ustea, egon dadila Kamishibai sorta bat liburutegi bakoitzean, egon dadila bibliobus bakoitzen ere Kamishibai sorta bat, eta guk adibidez baliatu dugu Sahararren ahozko kultura berreskuratzeko. Alegia, ez ditugu bakarrik Kamishibaiak kontatu. Baliatu ditugu haien ahozko historiak, ahozko tradiziotik galtzea zeuden historio batzuk, Kamishibai bihurtzeko. Hori oso aberatsa da. Oso aberatsa da, ze hemen Sahararen aldeko elkartasun ekintza bihurtzen ditugu Kamishibai kontaketak. Eta orduan ja ez da harreman bat non Europatik goazenok ematera goazen. Harreman bat, hartu eta eman. Eta orduan guk ere jasotzen ditugu hango historioak eta kontatzen ditugu hemen.
Eta eramaten dituzuen liburuak hautatuak daude pentsamendu batekin. Begira, liburuak eramaten ditugu beraiek eskatzen dizkigutenak. Zeren eta askotan, aiztean erranduan bezala, intentzio onarekin badarik ere, hemen etxeko zokoan erdiaztuta daukagun entziklopedia bat zertarako eraman behar dugu gara. Han ere badago internet. Gaur egun, paperezko entziklopediak ez ditugu erabiltzen hemen. Zertarako eraman behar dugu ezakizen bat kilo pisatzen duen entziklopedia bat, ara, beraiek ere badute internet. Orduan, gazte sahararrek adibidez, gaztelania oroar, salbo esperak egongo dira noski, baina oroar gaztelania maila apala dute, eta orain eskatzen dizkigute nobelak, baina ara beraz. Orduan, hango liburuzainek egiten dizkiguten zerrendak, eta horiek dira guk erosten ditugun liburuak. Bai? Eta gero, manifestaziora bueltatuta, bihar izango da, ez da? Bai. Zeintzuk izango dira pixkat aldarriak, nortzuk antolatu duzue manifestazioa? Bihar bada hori, Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoaren urteurrena, eta Nafarroko Parlamentuan eginen da ekitaldi bat, bostetatik aitzina, eta besteak beste, Nafarroko Parlamentuko buruak hartuko du hitza, baita ere Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoak Nafarroan dituen ordezkariak bertan egongo dira, eta beste zenbait ordezkari instituzionalek ere hitz hartuko dute. Baita elkartasun taldeetako kideak ere, ez? Eta gero kalera ere atera nahi dugu, Sahararen aldeko aldarrikapena, eta 6:30 hor nunbait foruen monumentuan eginen da kalea erraldi bat. Pentsatzen dugu, azken finean, eskubide historikoak diren foruen aldeko monumento hortan, zilegia eta egokia dela, Sahararrei dagozkien eskubide historikoak ere aldarrikatzea, ez? Eta orduan, pentsatu dugu, Nafarroan foruak eskuan erakusten dituen emakumezko horren azpian biltzea, polita dela, ez, keinu polita izan daitekela, zeren azken finean aldarrikatzen duguna da Sahararrentzat izatea, hori bezain simple. Eta orduan, pentsatzen dugu, eskultura eder horren magalean, bilduko garela, Sahara bihotzean daramagunok, eta izan daitekela aukera polita, parlamentuan ez ezik, kalean ere Sahara present egon dadin. Eta parlamentuaren babesa nola jaso duzue? Izan da, parlamentuan bada intergrupo, deitzen den talde bat, Sahararen aldeko intergrupoa, eta hor badaude indar politiko ezberdinak, haiengana jozen, Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoak Nafarroan duen ordezkaritzatik, eta, gutxienez, Sahararrek ikus dezaten instituzioetatik ere, badagoela babesa, eta orduan, pentsatzen dugu importantea dela bertan egotea, baina eraberean kalea ere izan behar dela Sahararren oihartzun.
Bueno, Josu, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait ahaztu zaigun, edo jendeari zerbait esan. Zaila da ezer berririk esatea Saharari buruz, hainbeste urte daramate dagozkien eskubideen alde borrokatzen, eta hain luze ari den egiten borroka hontan, zaila da ezer berririk esatea, ez? Normalean denbora beti erakutsi ohi da area erloju baten bidez, ez? Eta Saharan zerbait baldin badago ere bada area, ez? Baina pasatu dira iaia 50 urte, ez? Pasatu da iaia menderdia, eta bada garaia, ez? Ez aurrera ez atzera dagoen egoera honi irtenbide duin bat emateko. Eta irtenbidea izan behar da sahararren eskubideak onartuz eta sahararrek erabakitzen dutena onartuz. Eta ez arma gehiago salduz Marokori edo ez ikusiarena eginez Marokok giza eskubideak urratzen dituenean edo ordezkariak botatzen dituenean Marokok hegazkinetik jeisten uzten ez dielarik, duela gutxi gertatu den bezala. Hemengo Nafarroako kazetari batekin ere gertatu berri, Asierrekin gertatu berri denez, kontu jakina da. Eta orduan, zer esan, sahararrek erakutsi digutela ezin dela etxi eta jarraitu behar dela xedeak lortu arte. Bueno, Josu, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta, hain luze den borroka honetaz informatzeagatik, eta ea zer moduz joaten den biharko mobilizazioa. Ados, esker mile. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.